Debekaturik dago jateko abela prestatzen. Debekaturik dago emakumeak ekartzeko, utetxe bat dago, xema dute, hemen digertu. Debekaturik dago bederatzitatik aurrera irrati entzutean. Debekaturik dago iluntzean kantatzea, batez ere arabidaz edo kabinez. Debekaturik dago gela masturbatzea, horretarako komunera joan. Debekaturik dago horma berpintatzea, altzariak mugitzea, kristalak agurtzea, botilak aldatzea, gaixokartzea. Berako izatea politika egitea, danera joaten aztea, familia ona ekartzea, ez pentsatzea neska frantsesa umeak egitea. Debekaturik dago gela honetan, edifizio osoaren esparruan, hiltzea, zoazteka hona. Zuen herria, esan jatea. Komo historio berraile baten hau. Ipuina berbera dela hoitu du, eta Marraketxeko ipuin kontalariek Said Namusa aipatzen duten bitartean. Ipar Euskal Herrian Jondoni Petri edo San Pedro aipatzen duten. Eta hortik segitu du ipuinak, ez direla hango hemengo, non nahi eta non noiz nahiko bezik. Inez ikoina aurrera doa, ataunaldean, Josarrati beren jaiokarrian, hande, gauza bera deskubritu dena. Alibaba eta Berrobe lapurrak itzultzean, Josarrati dola duikun bat, lapurren lehizea izeneko. Abertez esan beharrean, lapurrak hori ikasi dugu beti, garaia gaztelan ez. Abertez esan zabaldu esan ziteke, baina berak badu beste formula bat, ipuina oso antzeko da. Abrite portas, lisklas. Ipuina, kobazuen behizteko, zerrate portas, lisklas, baina ipuina berdina. Ondorioa da, lanik egin gabe dizinen egiten. Oso bertia da, eta honen eta Marraketan. Eta tuteratik joan dako zikoina batek kontatu zion behin erdiaroan, izan zirela 3 neskamutiko lagun egin zirenak. Oso ondo pasatu zuten eta erabaki zuten hurrengo asteburuan berriro elkartzea, jolasten segitzeko lagunekin. Agertu zen bat, jai egunean, eta beste inorrez. Beste batean agertu zen bestea eta beste inorrez. Beste batean bestea eta beste inorrez. Ariketa jakin zuten arte. Ea, horretzen dut, Ali, mutikoa, arragia da, bera entzat, jai eguna ostiralean da. Abera, ostiralean agertu zen. Miriam, judua, egun batean agertu zen, Zapatoan, eta Joanes Kristaua agertu zen egan domekan. Eta erabaki zuten handik aurrera, ez tutera Izarrean eta Bizarrean, preste egon zinatik eta. 3 asteko, bakatu 3 eguneko asteko hori Xabier Urzante kontatzen zuen agar bakarren hori entzun baina badoa gaztelan aurrera badoa Espainian barrena eta eize eta eroso egiten gaua, pake-pakean dago eta soizu sirena baten argi biztiratxu bukatzen dute une honetan zikoina ez baina barrio filma ikusi genuen hori gintezke hartan protagonista batek egiten zuen galderaz. Auto batean, hijito bat, magrebiar bat eta beltz bat egin badoaz, nor gidatzen du? Irreinoa eragiten zuen erantzun tristea batean, polizia. Magrebiar bat, hijito bat eta beltz bat, egidari polizia.
Eta memoria honekoa izan, Toledo iristearekin batera, Zikoinak horretu du, hiri hura erdiaroko ardatz kulturala izan zela. Eta itzultzaile eskola bat zegoela, baka, eta ez diotela egilaren jatorriari erreparatzen, itzultzeko moduko zerbait egina bazuen. Abizena, sendagile eta filosofo persiarraren lana esate baterako, arabieratik latinera itzultzen zuten. Ozenki. Dominikus Gondizarri, kristauak, ozenki bidean, latinera bihurtzen zuen. Bakatu, hik dauz moduak, arabieratik gaztelanera itzultzen zuen. Ozenki. Eta Dominikus Gondizarri, kristauak latinera bihurtzen zuen. Ona, Alan de Libera jakitunak, bertaztioa. Bagdad eta Toledo benetako ikasgaiak dira. Izan ere itzultzeari uzten dion gizartea, heriotzara gainbehera baikoa. Horixe da, zuzen ere, mundu musulmanari Toledoko garaian gertatu zitzaion. Itzultzeari utzi, besteen jakituriari buruzko kezka galdu, eta une batetik beste, horra, elkarbizitzaren porta. Datu bada, baina estatu batuetan literatura itzulia noneko 3 izan.